Egun ondenei eta ongi etorri Urubia podcastaren 7. atalera. Egun Gorkatoje militante euskaltzalearen azken hilabeteetako bi auziak izanen ditugu mintzagai. Baina testu inguru ulertzeko lehenik bi urtegi bilera joan behar dugu. Aurtengo martxoan eta irailean iragandiren auzietan hiru ekintza egotzi dizkiote Tojeri. Kronologikoki hauek dira ekintzak. Lehena, 2022 eta 2023 artean, Nafarroa Behereko 11 ejitako bide seinale erdaldunak kendu zituzten eta Portugaleteko Bizkaia zubiaren ondora eraman. Portugaleteko zubi hori, gizateriaren ondare kultural izendatu zuen UNESCOk eta, horregatik, ara ekarri zituzten kendutako bide seinaleak. Hain zuzen, aldarrikatzeko euskara ere badela, gizateriaren ondare kulturala. Egibiltza mugimenduak bere gain hartu zuen ekintza hura, euskarari lehentasuna emateko aldarrikapena eginez, eta Gorkatoje ekintzaile haietako bat izan zen hain zuzen. Bigarrena, 2023ko irailean, Egibiltzak, beti, euskararen aldeko margoketak egin zituen Donibane Garaziko eta Izpurako hainbat osasun etxetan. Hirugarrena, 2024ko maiatzaren 17an, Seaskako Bernat Etxepare Lizeuko ikasleek deitu zuten mobilizazio egunarekin bat egin, eta hainbat euskaltzalek margoketa egin zuten Baionako subprefeturaren aitzinean. Geldi euskara zapaltzea idatzi zuten. Lehen epaiketa martxoan izan zuen Tojek, zerrendatu ekintzetatik bigarrena leporatzen zioten, osasun etxeetako margoketak egitea hots. Auzitegi gelara sartu aintzin, Tojek salatu zuen Frantziako estatuak euskararentzat inposatzen duen legediak etorkizunik gabe uzten duela hizkuntza. Eta zapalkuntza hori agerian gelditu zen auzitegi barnean ere. Euskaltzaleak euskaraz deklaratzeko eskubide aldarrikatu zuen, baina epaileak eta prokuradoreak ezezkoa eman zioten. Toje auzi gelatik atera zen orduan. Ororen buru, margoketak egiteagatik 500 euroko isuna ezarri zieten. Eta, DNA aztarnak eta atzmarkak emateari uko egin baitzion, hilabeteko kartzela zigoja, gibela penarekin. Gorkatojek egoera honen bidegabekeria salatu zuen eta epailea izuzendutako gutun bat idatzi zuen abuztuaren 28an. Epaitegitik atera nintzen, beraz, eta epaiketa segitu zenuten zilegitasunik gabe. Epaiketa batean akusatuak deklaratzeko aukera ukan behar baitu eta aukera hori ukatu baitzen idaten. Dei auzia oraindik egiteko dago. Irailaren 10an izan zuen bigarren auzia, han beste bi aferak leporatzen zizkioten. Lehena 2022 eta 2023an bide seinale erdaldunak kendu izana, eta bigarrena joan den maiatzean Baionako subprefeturaren paretan aski euskara zapaltzea margoketak egin izana. Militanteari babesa emateko, hainbat euskaltzale hurbildu ziren auzitegira, euskalegian euskarazek deituta. Ez ziren bakajak izan eta euskalgintzako hainbat eragile hurbildu ziren. Lehen auziaren gisan bigarrenean ere, Tojek frantsesez hitz egiteari uko egin zion. Epaileak erantzun zion, frantsesa Frantziako Errepublikako hizkuntza zela, eta agindu zion frantsesez egiteko edo isilik egoteko. Erantzun gisa, Tojek galdetu zion erakusteko, frantsesez hitz egin behar duela agintzen duen legea, eta ezezkoa jaso zuen. Behiz ere, akusatua gelatik atera, eta bere itxoiten ari zen jendearen txalo artean agertu zen kanpora. Intsumisiorako deia egin zuen. Finean, bigarren auziarekin 1500 euroko isuna eman dio epaileak, eta beste 500 gibela penarekin. Horrez gain, 1768 euroko kalte ordainak ordaindu beharko dizkio Pirinio Atlantikoetako departamenduari. Egibiltzako kide izateaz gain, Euskal Herrian Euskaraz kolektiboko kidea ere bada Gorkatoje. Iraileko auzitik geroz, hain zuzen, Euskal Herrian Euskarazek adierazidu Euskararen alde egindako ekintzengatik Euskal Herrian Euskarazeko kideari ezagitako isun horiek ez ordaintzea erabaki dutela. Hala ere, diru bilketa abiatu dute gastu judizialen ordaintzeko eta Euskararen aldeko kanpainen gastuak estaltzeko. Diru bilketa horren egiteko, Euskal Herriko zenbait eskualdetan ekitaldiak eginen dituzte eta euskaltzaleei laguntza galdegin diete ekitaldi horien antolatzeko.
hau izan da dena gaurko, elduden hilabetean ikusiko dugu behiz elkar, beste gai baten inguruan solastatzeko. Anartean ongi izan eta laste jarte!